Duela lau bat urte, egon biatu ninduten PCPI batean, eskidetzaren inguruko lan bat egite erakoateko. Eta esan zidaten, eske informatikakoak denak mutilak dira eta pelukeriakoak denak neskak dira. Eta zanien, bale, baina baldintza bat denak elkarrekin. Joe, ez duten nahi, orduan ez dut egingo. Ah, bueno, haber nola egiten duzun. Egingo du saio bat informatikakoekin eta saio bat pelukeriakoekin. Eta hurrengo saioak denak elkarrekin. Ah, ba, zuk esan beharko diezu, ez zuk esan beharko diezu, zuek zaretela irakasleak. Eta egin nuen, lehenengo saioa informatikakoekin, ziren 19 urtetakoak badakizute ja, ziren PCPIko hoiek ja titula lortu ez dutenak, imaginatu dugutzen duzute, zuenolako profila zeukaten ez, eta pelukeriakoekin. Gainera, pelukeriako neska horiek esan zidaten, Maribi, no se lleva el pelo rizado, ni el pelo corto, pásate por aquí, no te cobramos nada, te cambiamos el look. Literal, no me invento nada, ¿eh? Bueno, bai, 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 literal, literal, literal. Eta pelukeriako neska guzti horiek denak berdinak ziren. Os lo juro, os lo juro. Denak zeramaten hilea uneraino, liso, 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 kolore berdina, eta pasazuten saioa, con una aplicación de teléfono que yo no sabía que existía, izpilloa, con el riemelas, bai? O sea, alucinatuta, alucinatuta, lehenengo saioa aguantatu nuen como una campeona, eta lehenengo saioa bokatu nuenean esan nien, aizue, urrengo azten etorriko leiz berriro, baina baldintza izango da, telefono guztiak poltsan izan behar zutela. O sea, biaro podia maz. Baina aluzinatuta nengoen, talerekiko menpekotasunaren gatik etorri zaita dibidea, eh? Baina hori lehen eskuntzan nabaritzen da asko. Ja, nabaritzen da, irugarren maia igualiz, laguarren maiatik aurrera, azten da nabaritzen.